Kaixo, Gmailek ematen digu aukera ikusteko sarrera-ontzia modu desberdinetan. Ohikoena da hau, ezta? Sarrera-ontzia eta guztiak batera hemen mezu guztiak. Baina badaude beste modu batzuk. Adibidez, horrela, irakurri gabeak lehenak, gero izardunak, hau da garrantzitsuenak, eta gainerako guztiak, irakurrita daudenak. Beste modu bat ere badago. Eta da horrela. Goiko lerroan jartzea nagusia, sarrera ontzira ailegatzen direnak hemen geratzen dira, sare sozialak eta eskaintzak, sailkapen hau Googleek egiten du. Nola aldatu eta nola jarri nahi duzun bezala. Jakina, ireki Gmail. Eta ezarpenetan modu desberdinak daude gauza bera egiteko. Adibidez, lehenengo pausoa, biztaratze dentsitatea. Nik xeatuena daukat. Ikusteko mezu asko. Aldatzen badut, arrunta handiago ikusten da. Eta lehenetxia mezu bakoitzean eranskinak baldin badaude agertzen dira. Eta ikus dezaket ireki gabe, klikatzen dut, eta mezua ireki gabe ikusten da eranskina. Beraz, lehenengo pausoa, biztaratze dentsitatea. Bigarren pausoa, sarrera ontzia. Goiko lerroan atalka ikusi nahi dituzu mezuak? Orduan, aktibatu sare sozialak, eskaintzak, foroak, lau hauek aktibatzen baditugu, ikusten, hemen, goiko lerroan, lau atal hoiek, Gmailek, ireki ditu. Googleeko inteligentzia artifizialak eramango ditu bakoitza bere lekura, nik ezer egin gabe. Eta azken aukera, ezarpenak atalean dago. Klikatu, eta klikatu sarrera ontzia. Por defecto, lehenetxia agertuko zaizu. Pertsonalizatzeko, aukeratu aipagarrienak sarrera ontzia. Eta dagoen bezala, garrantzitsuak eta irakurri gabeak, gero izardunak eta gainerako guztia, agertuko zaizu horrela. Irakurri gabeak, izardunak eta gainerako guztiak. Pertsonalizatzeko hau, hemen atal bat utzik daukagu. Pues, gehitu atala. Ze motatako mezuak ikusi nahi dituzu? Hemen dituzu aukera asko. Bidalitakoak, adibidez, zirriborroak, nahi dituzunak. Eta hemen ere, beste aukera batzuk daude, personalizazio gehiago egiteko. Sartu ezarpenetan, sarrera ontzia, begiratu hau, eta jarri nahi duzun moduan. Aldaketak egin ondoren, gorde aldaketak. Eskerrik asko, agur!